Mondraueko kondaira. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Hau Arrasaten gertatu omen zen, Mondraue, beraiek esaten duten moduan. Izan ere, Mondrauen, Arrasaten, badago mendi bat Goikobalu izenekoa. Eta bertan bizi omen zen aspaldian herensuge bat, dragoi bat. Dragoi hau urtero herrira jaisten zan, eta berarekin eramaten zuen herriko neskatxa gazte bat. Horrela irabazten zuten herritarrek urte osoko bakea. Zotz egiten zuten herriko neskatxo guztien artean, ea urte hartan nor izango zen dragoiak eramango zuena. Eta urte hartan zotz egin eta justu Mariri tokatu zitzaion, errementariaren alabari. Mari neskatxo gazte bat zan, eta seko maite minduta zegoen Martinekin. Bere etxeko morroia zan Martin. Bere etxera iritsia zen errementariaren eskutik langintza ikastera. Eta Martin ere Mari ezautu zuen momentuan seko maite minduta gelditu zen. Eta alabiek jakintzutenean urte hartan Mariri egokitu zitzaiola dragoiaren txanpona izatea, biak alabiak pentsatzen hasi ziren. Eta Mari pentsatu zuen, inondik inora, ez naiz joango ni, dragoi horrekin. Eta alaxe, gau osoa eman zuen lanean Marik. Mari trebea zen, eskulturak egiten zituen, eta gau hartan, gau osoa eman zuen argizarizko neskatxa gazte bat egiten. Aizue, ispilu bat parian jarrita, irudi luke berak Marik egindako argizarizko neskatxa, eta bera igualak zirela. Gau osoa eman zuen bien bitartean Olan Martinek lanean. Ordura arte errementariaren eskutik ikasitako langintza praktikan jarri, eta zu eta gar eta ke eta antxe ibili zen, bere mailua hartu eta kunkun. Inoiz ezagutu den ezpatarik zorrotzena eta gogorrena egiten. Eta lasi irten ziren errementariaren etxetik goiz hartan. Eguzkia irte baino lehenago, Mari eta Martin Goikobaluko mendiaren bideska hartu zuten eta antxe planto egin zuten herensugiaren kobatzuloaren aurrean. Antxe utzi zuen Marik gau osoan eraikitako argizarizko panpina. Eta Martin antxe adar batera igo eta zain gelditu zen. Halako batean nabaritu zuten lurrak dardar egiten zuela eta bum entzun zituzten pausu batzuk gerturatzen. Eta mutur bat ikusi zuten kobatzuloko zulotik irtetzen. Eta herensugeak han bidearen erdian zegoen ura ikusi zuen momentuan agua irekita ahoko karra sua bota zuen eta argizarizko panpina jantzuen Mari zelakoan. Eta antxe konturatu zen bapatean, argizaria urtzen hasi zitzaiola berotasunarekin eta antxe pegatu eta gelditu zitzaion hortzen artean. Eta momentura aprobetxatu zuen Martinek, adarretik salto egin eta bere ezpatarekin burutik bihotzerainoko bidea egin zuen ezpatak. Eta antxe, gelditu zen dragoia, azken atxa lurrean eman zuela. Eta alaxe, Mari eta Martini esker, dragoiura inoiz gehiago, etzan herrira jaitsi. Eta alaxe, egun hartatik aurrera, Mondrau eta guztiak, batez ere neska gaztiak, lasai eta pakian bizi izan ziren urte guztian, zehar, gaur egun arte. Noizbait agian historia hau nunbait irakurri edo entzuten baldin baduzue, agian, kontatuko dizuete Mari, etzela Mari. Mari erregearen alaba zela. Eta Martin etzela Martin. Martin soldadu adoretsu bat zela, bere ausardiarekin printzesaren bizia salbatu zuena. Baina lakotan bi aukera ditugu. Ipuina kontatu ziguten bezala kontatu, edo ipuina benetan gertatu zen bezala kontatu.